berria, 6ak laurden gutxitarako. Ea horrela posible izaten den gutxienez 15 minutu. Bai, baina oraindik ez dut ikusten. Ikuste, ez que oraindik ez de sortu. Ah, vale. Oraindik ez de sortu. A ver. Crear. Orduan, sala berria ingo dugu. Vale. Bai, sala berria egin, more. Baina berriz ere seinale erazoak ematen dizkit honek. Zaila da. Bitartean pinturillo jarriko dugu. Ni ausente nago, baina... Orain. Meet, en directo. Vale, zerbait ikusten dut hemen nik. Beraz, emitir, ya está todo listo, emitir en directo. Ari naiz emititzen. Ari naiz emititzen, retardo pixkat dauka. Pixkatxo bat bakarrik. Zei parte hartaia jarri ditu joki. Eta sala ikusten zango dizu? Bai, mesedez. Hiru. Bost, zazpi. Bederatzi, hiru. Jarriko dugu txatean. Hiru. Bost. Zazpi. Bederatzi, hiru. Braujalako kodea. Ya ba. Hor. Bitartean pinturila ikusten ari gara, jendearen abilezi izugarriak margotzeko eta asmatzeko. Orain more, jokin naiz, ez jonkutz. Konforme? Bai. Eta... Aimar eta sartzen dira berriro. Hemen... Aimar, Jon... Aterako naiz, hemendikan... Zeta... Baliteke beste bat sartzea baita ere, mole? Ni bi aldiz. Liteke nada. Hiru. Bost. Zazpi. Bederatzi, hiru. Unirse. Vale? Hori da. Nikor bat aukeratuko dut. Edo zein. Ni prest nago. Eta... A ver, da pertsona bat. Ja, bai, baina. Ni prest. Eta more aukeratzen ari da more. Baina ez da ino sartu orain dikan. Ea ba, imisioa bada labir orain? Joki, nola jarriko dezu, nola jolastuko dezu plantita? Jolastuko dut batekin. Beste hango da hor de figurante. Batzu parrez ari dira. Bueno. Sartzen diren... Jon, Aimar... Sartzen dira, abisatu diegu. Orain, gogoratu, beste gela bat ireki dugula Braujalan. Momentuz. Ya está jarri web horrian, Jokin. Ea ba. Bitartean emititzen ari gara. Berez, emisioak aurrera jarraitzen du. Gogoratu, gelako klabe berria, 3, 5, 5, 7, 9 dela.
3-3-5-7-3. YouTubeko txatean daukazue kodigoa. Ega, ez da ino sartzen. Harri ez dabil urruti. Bueno, pasako gara, pinturrilora pasako gara. Dirudienez hor ekintza gehiago dago. Berrojalakoak eldiri dago, more. Ez du ematen sartuko direnik. Ai, Eba, more. Hasieran bazebilen, baina orain ez dagoen da ikusten. Bagio ha entrado. Está diciendo Bagio. Uy, ama. Sartu zari. Konexio galdu da. Eba, berriz sartuko gara. Pinturriloan bitartean ezagun dena utxik ikusi. Ea ba, uste badakitela nun dauden gure ikasle guzti. Nun daude? Kanpoan. A ber, ikusten alda hor errekan zema jende da. Ez da ikusten. Hor jende eta da hona errekan hor beran bainatzen. Bai, Egi esan ez da, Ez dute ikusten? ez da plan txarra, Ez. Dena bainatzen baloiakin eta ba, nik kontatzen dut uretan egongo dia 15 bat edo. Eta gure ikasleria. Ba, galdera hona, maia. Ez ditu salatuko, zer. Ez horretik, jakiteko. Ez, txiki dira esango nuke. Bakarren bat egu hasi, baina urruti da. Joe. Kide berri bat daukau, ez dira sartzen ez da. Bagio. Neri atera eintzait pinturriloko saioa. Amaia, horiek izena jartzen duten egin zer dira, pintura baten agartzeko? Ez dakit. Ez dakit, brojala honekin. Zeni tokatzaio. Ai, nei? Ai, ez dut ikusi. Ja, ostirala. Hoi zuzen. Txuria. Olain jolasak badabil, baina hau gero ez. Ea ba. Oraintxe jabetu naiz Javi zer gertatu den lehenago seinaleakin. Errikiden ikasi erbarrazten, Antxon da Bagio, klaro. Sartu da Antxon eta gu bere izenakin. Joder, pues. Ai. Bueno, Ah, Ez que... Ze, more? Botako du bat, partidatxo bat? Zer? Partida botako dugu biok? Elkarren artean orduan aldatuko ditu. Bueno. Jon Kutz edo Jokinekin ibili gartzea. Jokinekin. Bale, orduan nola ze. Venga, lando. Elurrana, Bai. Hortxe. Venga, Antxon.
toca. Baina, Antxon ez da omiten, ez? Ez. Ja ba. Partida aurrera doa. Ai, Toma. hau ni bezala, Javi. Oh, Badut. lehenengo agaia. Hor. Eman, eurra. Dominating. Mote, zehatzeu. Marte. Prepara. Au. Preparar. Oh, Antxonei bialduko jot, niten sartzeko pako bezarko nahi. Joki, abusatzen naizea, Badakizu bi disparo desberdin duzula, ezta? Simplea eta gogorra. Bai, irukia eta karratua. Hori da. Ez dira susten eta. Hoi martxa. Beti zintotasunez, more. Sin rencor. De lau a lau, Lufani. Gero gure ikusleak ez dakit nola ikusiko duten. Ze... Orain kontan... Jokoa... Beste leku batean dago, eta... Hain azkar dihoazte irudiak... Ezin jarraitu. Eta totelka dabil, totelka. Grabazioa. Denbora aurrera doa. Espezi, osea, bagio. Bueno, gutxigatikan, Gutxi bat, Ia irabazten diazu, azkeneko golpean. Molatzen du. Badirudi ez datorrela inor, sartzen. Txatean ez dago inor. Ez batez. Atera ingara, eske nik uste dut akatsa horre eduki dugula. Bai. Moztean. Gela moztean. Bueno. Hemen utziko dugu joki. Hemen utziko du nik usteat, ezta? Bai. Hau utziko dugu, eta guazen pinturillora denok. Ea, pinturillo denok batera jolasteri daukagun. Bale ba? Hau itxiko dugu. Hau itxiten airatzen da, eta guazen... Batu pinturillon, 27-21 herrikide. 27-21, eskerrik asko Amaia. Emititzen naizea? Bai. No. Joder. 27, Bagi honek... 27, 21, 21, eta herrikide. Baina zer da hoi? Ok. Zer gainikoa? Barruan. Bai. Barruan gaude. Bueno, ea ba, orain kontan. Inigo falta da. Bai. Bat, orain igo. Tramposo. Bueno,
emititzen ari gara, ez dakit inor ikusten ari den. Momentuz inor ez, jartzen dit hemen, espectadores simultáneos Ez da zuzenen ematen ustete, 0. Baina gero azaldukoa, egun ematen. Hor egon da bi bideoren batetik elbideo bat jarri, bestea emititzen hasi, eta azkenean ez bat, eta ez beste. Honez, Hirugarrengoa. zer daka, besoa moztuta edo ze? Igual totelka da bilkio, xagua, Javi, niri bezala. Xagua? Egon, hemen gauza bat jarriko dut. Ze agian, a ver, espere. Ama, Bani diferentzia jarri delen. Keitu, Nekasuen lehioa. diferentzia noiz jarri, bai, jarri ez bai. diferente, jode. Jose, gaina, etortzea eta irabazten datu. Fijo, txemea dala. Engantzon, te toca. Lehioa, non dago. Ben dago, lehio bat itxi dana. Hortxe. Oain ikusten dugu behar da bezala. Ah. Ea orain ikusteri dagoen. Ay, espera, era más fácil. Ya está. Hau, pantalla poquita jarri. Yo, kontuatu nahi, Antxonen gorra egin behar nula, baina... Ja. Jode, ba. Irabazten hasi nahi eta galtzen dijoa, ja. Venga, Harry. No sé, grabatzen hasi. Harrien txanda horren kontan. Ja ba, ze marrotzen duen. Mendi badirudi, zuaitz bat. Ez? Buah! Ai, ama. Baino, Euskalo. Gure harrik zer egin nahi izan duen marrazki horrekin. Horrak azute indikatuta. Zubia. ez. Ai, ama. Kuillo. Lepoa. Lepo handi bat jarri digu. Bai. Venga. Hau, ez dakit ez dautuko unarrik igual bai. Besteek duela 20 urte jolastu genuen hontan. Zan jolas bat. Ez da ez dute asmatuko igual, Duela, 20 urte, zatezu? Más o menos. Gazte denboran, Gure gazte denboran jokin. Ez dakit merezi duen. Bueno, tira. Ez du merezi. Eskena ez guatzen. Bai, nik uste dola zala. Jode, amaia. Hola, zala, zer da, telebista bat ez da. Hola, txikixegoa, baina holako zerbait. Oain ja, aldatzen. Ez bat txixe! Baina asmatu ezaket, ez? Jokin. Asmatu ezaket? O ez? Bai.
Baina hor letra bat igual eskapatzen zaizu, Letra bat falta zaizu, Jokin. Atzo ze izan genuen. Ontxe jartzen ni, Juan. Justo, jarritu. Venga, Jokin, marraztea tokatzeko. Bueno. Vale. Jokin 6 emititzen pantalla. Bai. Ikusten ari da orain txartan, nik marrazten ez ari naizena, bai, zuen ahotsare bai, ez dit marrazten. Asko sentitzen dut, jende arkatzak ez du marrazten ez zer. Arratoia erabili beste bezala. Ez que arratoiakin nabil. Botoia zapalduta, baina ez du margotzen. El pintor ha sido reportado. Mira, ez da. Igual señalea eskasa dagatelako. Zan liteke. Señale eskasa. Pubertad. Liburuek daukate. Baina lehenengoak nola izena du? Sí, claro. A ver, baina harri gaixuak ez dago entzuten ari. Idatzi Jokinek esandakoa, idatzi dut. Eta bajiok ez da ez entzuten. Nei tableten ez dituzten sartzen, Orduan ordenagailun beste bezala. Hala. Hala, amara da Antxon. Zorionak Antxon. Ya está. Bai. Jartzeu Antxon badi bujar berriro hasita. Bai, berriro. Berriz hasten da, bai. Bueno, erresa da, Ea ba. Sí, ondo. Ondo idazten da. Hala, fuera. Ondo. Si erresa zan. Ni jarri dut? Bai. Humus. Vale. Humus. Venga, Baiokin. Vale. Ea, orain honetan, margotzen uzten didan. Eske, ez da bil bat ere ondo dago, Oso poliki. Nik pistak horrelak emango ditut. Txatean. A ver. Ea ba. Pista bat, eskuetan daude, eta hanketan baita ere. Baina idatzi pista bestela. A ver.
Ja, margotzen duen. Ez du margotu. Berriro. Hemen denbora bat dago margotzeko, bai, ez da? Bai. Hor. Ui, Ea ba, erreixa dago. hau, sos, idatzi dut, baina berandu. Jos. Ah, Ondo. Atera inda. venga, Iglesias. Ea ba. Letra asko ditu, kasuen. Joder. Musika pixka jarriko da girotzeko hau, gale? Cono del helado. Pixka girotzeko. Barkilloa, Beste modu batea. ¡Qué Harry! Cucurucho. El cucurucho. Ea ba. Bueno, a ver zein tokatzen zaio, Bagio. Ea bagio. edo. Hau badge Hau izango da. esan dute dala jokalari bat. Baina ez da bi jekin hau jokalaria, Baggio. Baggio, Gran jugador bai. del Juve. Dino Baggio, bai. Izango da, ez? Dakit. Dino Baggio zautu dut. Italian 90 gaten naiz. Mundiala. Eta zein da? Zer esan dezute? Antxon dela? Bai. Bueno, Bai. Antxon eta Eloi ez dakit bia daude, no bakarra da, no? Antxon. Pala. Jode, baina ze txarra dira marrazten. Euskalo zerren hori. Hau badabil, Zer da, oi? Gaina kolore eta guzti. Ah, Jo. Esekin. a kolore jarri bartzan. Olimpiada sarri. Bien, Harry, oso ondo. Kalean daude. Laguntza bizkat. Ondo. Venga. Venga, Harry. Aupa, Harry. Asmatu indet. Ah, Joder. Ondo. unai. A ver. Buah, super zaila dira,
Jode, Amaia. Pardo! Au! Txoine, a ber, beste bat. Hau da de fútbol. Ah, ya está. Vale. Hasi da zuzenekoa Jokin. Txerri kuadrilla bat lokatzetan dantzan Euliak kaketan dabiltzan bezala Txin, txin. Super ondo marraztezu, Tabletakin Ja, erresagoa eskertzen da. da, Jode. Hau zer daukate? Eskuak lotuta eta hauarekin nahi dira pintatzen edo? Honek, semea ez da aita da fijo, porque semea ona da eta Nik aita... imaginatzen ari naiz, daukatela arkatza edo xagua hauarekin edo... Ez da erresa, Ez da erresa, Javi. Zuk erresitezu horrekin, baino... Xaguakin edo hemen, nik xagua gaur ez dut hartu, baino ez da erresa. Ah! Jode. Asko ez erretxago da. Bueno, ni jolastuko deten azkenekoa, Ateren berdetela. Bueno, eta hau, nik irabazikoa. Venga. Vamos a ello. Hala, Jokin? Jokin? Jokin!
Zer nago, bakarrik edo ze? Barkatu Javi, bai, hitz egiten ari ginen gu telefonoz. Harrik marraztuko du orain. Hala. Geniona zen, Javi, Bai? agian pixkanaka goazen iztera partidatxo hau, Bai. Vale, azkeneko hau. Venga. bai, eta ondoren fotokoleko marrazkia ikusiko ditugu. Nik ze nik hortik ezin izango dute egon, Zin altzera egon, bueno, ba, Ez. gero diferidan ikusi beharko dituzu, Javi. More bai junin da, ozer. Hau zer da? Lauro bat taldea. A ver. Joder. ¡Qué bueno soy! ¡Oh, la, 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 la! Hoi gehiegi da! Pasa ingo jazu, Javi. Ez. Ai, me kaso en 3 puntuengatik. Dios. Jokin, nik irabaziet, Bueno, zorionak Amaia. Edo Antxon? Edo Iglesias? Iglesias. Iglesias. Ai, tokatzen zait, esto. Baina, jazta, ez? Bai, beraz, hoi momentutxo baten, gehituko dugu miteko bileratxoa, ikusiko dituzue irabazleak. Dos... Nik ataiten naiz de pinturillo, Dos... Bai, bai. Hau, jarriko dugu behar da bezala. Hiru gaude, baina bueno, ez dira importa. Hori da. Eta, bueno, amaitu da partida, eta guazen irabazleak ikustera, mentxeen, Amaia, ja, hain bai aurpegia eta ikusten zaizue, Amaia eta Javi. Orain bai. Eta musika geste joango gara. Musika geste joango gara bizaraka, hori da. Eta, bueno, ba, hau izte joango gara baita ere, lehiatxoak itxi. Bueno. Eta orain, bueno, ba, fotokola daukagu. Bueno, Fotokoleko... Ni berdin. Aio, Javi. Bueno, agur Javi. Agur. Agur, berdin. Bueno, fotokola daukagu, eta, ba, guazen fotokolaren bideoa. Fotokolaren bideoa ikustera, Amaia. Ikusi dituzu argazki batzuk. Zure ikusi den nonbaitetik, Ikusi dut, bai. Bai. Goizten nahitu nahi batzuk ikusten eta batzuk oso ondo indute. Bai, gainera, nik uste herrikidiren zentzua edukitze hori oso ondo ulertu dutela, Bai. Denek asko daude, asko ikusi dira, kamisetarekin, sudaderarekin, logoa, denetarik. Eta eskertzeko da, horrenbesteko intentzia okitzea. Nik oain ikusiko ez jokin. Oain, agian ez, Uste izango ez. ze ikusita ze arazo eman ditun miten nola goza bugatzerakoan, agian ez ikusiko, imaginatu beharko duzu, edo beste egun batean ikusi, Amaia. Vale. Konforme? Oso Edo, ondo. bueno, YouTubeko kanalea jartzen aldin baduzu, berez ikusi beharko zenuke. Polikia, osea, motelago, edo beranduago, baino, Esperando agertzen zaite, ez, oainik. baino gaude, jolasak online jartzen duen hortan, Amaia. Bai. Bat soberan dago. Ah, vale. Bi daude, bat jolasen emaldia zuzenean, hori ez da. Vale. Jolasak online, vale. Hori da. Baina atzerapenakin. Bai, atzerapena dauka. Upen, zabalduko dugu, bideotxoa, ados.
Eta, bueno, entzun ningo duzu musika, hori bai, Vale, baino irudiak gero zuzenean, bueno, segundu batzu beranduxiago ikusiko dituzu. Aurrera bideoa, fotokalena, gure ikasleek eta familiena. Bueno, hori da argazki mordoa bidali digutena ikasleek, eta familiak eta argazki pila Oso ondo. Bai. Eta batzu gaina, koronavirusakin lotuta eta horrela ere, bai? Osea, herrikideko logoa toki guztitan, baina batzutan ere lotuta eta protokoleko elementuak ere asko atera dituzte, así que Bai, da mozortuta eta maskarekin, maskara gabe, panpinak. Bai.
gero jokuak egiten baita ere hor distantziakin eta perspektibarekin eta oso originalak. Batzuk oso originalak izan dira. Bai, oso ondo. Bueno, Maia, izu, bukatu dala. Ja, Gurea bukatu dala. aste osoa hemen gabiltza eta ja bukatzen ari gea. Bai. Biharko egunen izango genuen berez festa, baina bueno, oantxe horrengo bian prestaketan, gauza guztik montatzen, Bai. eta bukatu dugu, asik alde hortatik, ondo. Bestetik pena bat ezin degula zuzenean egon. Bai. Biharko egunean, gainez kriston eguralde egingo dunez, oso guzti beliko ginen, baina bueno. Bueno, saiatu gara, aste hau pixka eta alaitzen, gure ekintzekin, akatsak ere egon dira, barkaben eskatzen dugu, nian akatsetan kasarte guztien gatikan, eta espero dugu, zuen gustuko izatea, aste hau. Hala ere, gaurko eguna ez da bukatu. Gogoratu, hemendikan minutu batzutara, kanal hontan bertan, seguruenik, izango dugu DJ Unai, ez da, Maia? Bai, Unai da, ez dakit DJ bezala ze izena daukan, baina bueno, bea Unai da, así que... Bai, hor programaz kanpo sartu zaigu, badakizue hor zazpietan Eloi dago, Eloi DJ Eloi, txikientzako abesti batzuk eta prestatu ditu, eta bera izango dugu aurkezle eta animatzaile, eta gero zazpite ardietan DJ Black, baino orain, 6 ardietan, DJ Unai izango dugu, baita ere beste musika sorta bat eskainiz, eta pixka bat, gruputzan mugitzeko. Jendea terrazanengo da lasai, agian, edo etxean, merindatzen, kaina bat hartzen, pasiatzen, bueno, hemen kriston eguraldia ditu Tolosan jokin, así que pentsatu jendeak kale nengo da musika entzuteko. Ea ba, jarri ez dela mobileko musika eta denak dantzara, DJ Unairekin. Bueno, Maia, placer bat izan da. Berdin jokin, eskerrik asko denagatik. Zuei. Eskerrak horre ontzelako, ez dela hau ezingo genuen aurrea eman, así que mi esker. Alegin jakin diteu eta urrengorako zerbait ikasten dugun. Bai, ikasi deu seguro. Así que... Tira ba. Oso ondo. Bai, utziko dugu. Bueno. Oso ondo txalo bai jokin. Bai, denoi. Gero arte, aia, Maia. Atxalo nahi zan, agor. Agor. Gogoratu orain, sintonia dagoen bitartean, DJ Unai sartuko da, eta leku hontan bertan ikusi ahal izango duzue, musika pixka bat.
Bueno, Iker Lauro bakuzte izoi dena jartzen, ez da? Ale. Banoa, Azalean itxatxi den gezala zauri eta mintzen argia kriseiuetan eta belak aizean zabalik itxasoa ilun bihotzak ilunago bidaian bueltarik gabe aurrean gaurko egiak labankor arrain biluziak biharko bela hutsetan loturik atzoko esperantzak zerua gorri geroa gorriago hamaikazu laizerik gabe marea biziak ekarri gaitu honaino irintzigaziak oholetan urduritzen are zuriz egindako denbora urazpian iez Euskal korsarioen lez etorkizuna lapurtzen askatasun bila arkaitzartean trabaturik aingura libratu ta ontziak erreditu lamiak gidari topatuko dugu iparra sufrimenduz egindako denbora urazpian iez uste ez duzunegatik agertuko naiz
beste bat beago eta bilduko nauzu ilunak berdindora gauak gauari dena azteko gauak gauari zuk nola daramazu Maiternia astea ezaztu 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 Opa, Kaixo, Zaldeon, taldea bai. vamos, Ondo. Nintzen? no. Bueno, bello, zuzeren gaude. Oso ondo. Ez zaizu baitzen, osea, ez zaizu ikusten ondo, reflejo egiten du, izugarrizko reflejo egiten du. Bai, zein ingotena persien etxi. Bai, igual bai. Bai. Hola, ikusi, sorik, Orain bai. okendu. Bueno, beto, kaixo txiki, Kaixo, esan. Kaixo. kaixo. Zure ikastelako festa da, Itzen duzu? Bai. Ah. Hola, oain argi piztuko eta hobeto igual, ez? Primeran ikusten da. Hola, ondo? Bai, Vale, bai, horrela ondo, bai. perfecto. Zemuz, lanen? Ba, ondo. Ja, behar nola di joan eta... Bueno, festa ezberdina urten, ez? Bai, diferentea. Baina, ezkenun gabe egatu nahi, eta... Bueno, zehoze bintzat, zehoze egitea. Zerbait ezberdina bintzat, ez? Hori da. Saiatu, bizkat, gobatzen. Zerbait. Bueno, hasiko gara? Bai. Pixka jartzen? Hori da. Zazpik arte dakazu, bai? Zazpitan beste saio bat dago. Vale. Orduan, Oso ondo. zazpik arte. Vale, oso ondo. Konforme? Venga, guazen. Aurrea ba. Venga, señor. ¿Tienes gusto que ya? Perdona, mira tú. ¿Alderdi honetan etorri? Bueno, Ni baina beratik beti azken batez. Igual, alaba ezpa ateatzen hobeto. Alaba espaldima ateatzen bideoan igual hobeto, bazpare. Vale. Hola, jarri gain Hola, jarri gain Zelena YouTubek ere kendu izan du bideo bat umek zeudelako, eta... Vale, lasai. Neitz eta xola, baina YouTube bakizu, olako garaba dauzkate eta... Bueno, hola zegoz entzuten da. Primeran. Volumen asko? Ez da saturatzen. Zuk esan, saturatuta dago? Ez, garbi, Vale, eta ber, musika volumena? guazen ba. Bado. Hola zegoz? Oso ondo. Bikain! Bikain, bueno, atxalde guztioi. Ongi etorriak. Aurtengo festa ezberdin honetara. Espero dutena gustora eta ongi egotea, bale? Bagoa festakin aurrera. Venga, bertan dauden aur guztiekin,
hori ez da eguzkia, nahian behingo zarautza. Kohetearen ordez, nahi du igo gailua. Venga, denok saltoka, Astronauta, hau da haukan gailua. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, gutxi bakean ipurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, nahian behingo zarautza. Oblitateko gisa, jaten du tomatea. Hau da hau astronauta, hau da hau zelebrea. Astronauta, trompeta, flauta, tokazoa esan despistauta. Hori ez da ilargia, gutxi bakean ipurtagia. Venga, denok saltoka, Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, nahian behingo zarautza. Ipuinak ikusteko, garabil ipurtagia. Hau da hau astronauta, hau da hau maitagarria. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da ilargia, gutxi bakean ipurtagia. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoazan despistauta. Hori ez da eguzkia, nahian behingo zarautza. Venga, guazen denok gora, Venga, aurra guraso egin, etxetik barrena, venga. Altxa denok. Venga, guazen. Venga, mundu guztia bera, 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 bera! Venga, listo, denok salto egiteko, venga, bagoazen. Bera, katikoreta! Venga, da salto. Aupa, bebik, aupa! Venga, venga, guazen.
Venga, gozen! Venga, etxetik barrena bueltan denok, Venga, etxeko guztiak, Txiki guztiak errazaren bila, bale? Errazakin natatzeko, venga! Bueno, tapagoaz, martxan pixkat animatzea. Venga, bazen herri horiek, gora! Venga, venga, gozen! Venga, venga, gozen!
Venga, venga, alza. Venga, venga, vamos. Venga, venga, alza, José. Venga, venga, José. Venga, venga, José. Venga, venga, vamos a hacer. Venga, Gunduzia, hacha ahora. El día que me dijiste adiós muy buenas, me voy de aquí. Venga, venga, José. Dejaste mi alma en pena por los rincones llorándote a ti. Rosa, ahora que ha pasado más de un año y ya te he olvidado. Me deseo buena suerte, no volver a verte y que me vaya bien. Venga, venga, José. Mi corazón, que te den por ahí. Que no me supiste dar ni un poquito lo que te di a ti. ¿Qué te dé? Y si pasas por mi puerta, verás 7 u 8 ahí esperándome. Para bailar, ir a la discoteca, tomar cerveza o tomar el té. Y yo sonrío coqueta, hoy tengo jaqueca, no voy a salir. Mañana volvemos preciosa, con 4 rosas todas para ti. Adiós mi corazón, que te den por ahí. Venga, venga, José. No me supiste dar ni un poquito lo que te di a ti. Castellano, Baldosa, Calavera, Noyona, Juana, Ascenso, Juana. Venga, José, etxeko txiki guztiak, gora!
Adiós mi corazón, que te den por ahí. Que no me supiste dar ni un poquito lo que te di a ti. Adiós mi corazón, que te den por ahí. Que no me supiste dar ni un poquito lo que te di a ti. ¿Qué te den? Venga, venga, vamos, Venga, guraso horientzako, ánimo! Oye, me dio una fiebre el otro día por causa de tu amor cristiana que te parar enfermería sin yo tener Venga, seguro etxeko guraso horiek, dantzan! y me inyectaron suero de colores y me sacaron la radiografía y me diagnosticaron mal de amores al ver mi corazón como latía. Oye, me trajeron de la con rayo X cirugía y es que la ciencia no funciona, solo tú ves tu vida mía. Ay, negra, mira, búscate un catete, inyéctame tu amor como insulina y dame vitamina de cariño, que me ha subido la bilirrubina. Venga, venga, vamos, venga. Me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras, cuando te miro y no me miras, y no lo quita la aspirina, solo con penicilina. Es tan amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Oye, me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras, cuando te miro y no me miras, y no lo quita la aspirina, solo con penicilina. Es tan amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Venga, venga, vos, Oye, me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras, cuando te miro y no me miras, y no lo quita la aspirina, pero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras, cuando te miro y no me miras, y no lo quita la aspirina, pero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. venga, venga, vos, Mira, mira, búscate un catete, inyéctame tu amor como insulina. venga, venga, vos, ahora. Vestido tengo el rostro de amarillo, me ha subido la bilirrubina. Me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras, cuando te miro y no me miras, no lo quita la aspirina, suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la Venga. me sube la bilirrubina, me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras, cuando te miro y no me miras, no lo quita la aspirina, suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Bueno, eta hau esatzen duzuten, Guraso horiek behintzat, Venga, gara izarra gogoratzeko.
si acaso se acabe el mundo, todo el tiempo he de aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando mi libertad. He viajado por la tierra y me he dado cuenta de que donde no hay odio ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Venga, de la bandera. Para hacer bien el amor hay que venir para hacer bien el amor iré donde está. Sin amantes, ¿quién se puede consolar? Sin amantes, esta vida es infernal. Para Venga, hacer bien el Nena, amor vocen hay que fuerte, venir lo importante es que lo Venga. hagas con quien quieras tú. Y si te deja, no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Todos dicen que el amor es amigo de la locura, pero a mí que ya estoy loca es lo único que me cura. Cuántas veces la inconsciencia rompe con la vulgaridad. Venceremos resistencias para amarnos cada vez más. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia en el Venga, guásenlo, para hacer bien el amor hay que venir. Para hacer bien el amor iré donde estás. Sin amantes, ¿quién se puede consolar? Sin amantes, esta vida es infernal. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te deja, no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Para hacer bien el amor iré donde estás. Sin amantes, ¿quién se puede consolar? Sin amantes, esta vida es infernal. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te deja, no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Bueno, vamos a hacer marcha bizkatia hokin, Venga, mundu guztia gora! Venga! I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna Venga, mundu guztia saltoka, ikastoan alde, That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be Venga, guazen! Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like on my car. Jump out that sofa. Let's kick it off. I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, way Venga, guazen! Fill up my cup. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. We'll shut it down. Let's burn the roof. and then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. Do it. And do
tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna Venga, mundu guztia saltoka, kaso lanalde, venga! Aurtengo festa berezi honegatik, venga! Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be Venga, denok prest salto egiteko, Tonight's gonna be a good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. Venga! Let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash. Like oh my God. Jump out that sofa. Come on. Venga! Let's kick it off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Just take it off. Let's paint the town. Venga, pixkanaka. Gorazo, Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up and do it. Venga, guazen gora! Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Venga, guazen! Here we come. Here we go. We got to rock. Easy come, easy go. Now we on top. Kill the shot. Body rock. Rock it, don't stop. Round and round. Up and down. Around the clock. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Get wild. You know what we say. Party every day. Party every day. That tonight's gonna be a good night. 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 Bueno, aurtengo festani bukaera berezi bat emateko, ona hemen azkeneko kanta. Kanta honekin nahi nuke, denok, heldu txiki, etxean zaudeten guztiok, dantzan aritzea, bale? Kanta hau denontzat oso ezaguna bai da, bale? Bagoaz, eskerrik asko denoi, mila esker, eta beste bat arte. Venga! Venga!
bai, eskerrik asko guztioi, besarkada bat eta ondo izan, urren arte! Venga ba, eskerrik asko nahi.